Bideo honetan ikusiko ditugu balio absolutudun funtzioak. Horretarako, hasiko gara gogoratzen balio absolutua zer da. Maten sarritan definizioak letren bitartez egiten ditugu, hemen agertzen da moduan. Baina, gero letren ordez zenbakiak ipiniz, ulertzen dugu zer nahi duen esan horrek. Eta importantea da jutea ohitura hartzen irakurtzen gauzak hizkuntza matematikoa. Zenbaki orokor bat daukagunean, bere balio absolutua zer da? Segun zenbaki hori positibo negatibo dan. Zenbaki hori positibo bada, zenbakia bera da bere balio absolutua, eta zenbakia negatibo bada, hemen dago moduan, guk esaten dugu ikurra aldatzen diogula. Eta negatibo bada, positibo bihurtu. Maten hori lortzen dugu bider minus eginez. Horretik hemen jartzen dugu bider minus a. Adibide batea zuretuko duzue. Hiruaren balio absolutua zein da? Hiru positibo denez, hiru. Eta minus hiruaren balio absolutua zein da? Minus hiru negatibo denez, honek dino, beste minus bat ipini behar dugula aurrian. Minus hiru. Hauze, ez duzu egin behar gero, Zuzenean ipiko duzue, minus hiruaren balio absolutua dela, hiru. Dano dakiguna. Baina, ulertzeko hemen esaten dana, hemen daukagu adibidea. Barrukoa negatibo danean, beste minus batekin plus bihurtzen dugu. Ezin diogu borra dagoena. Aldugu zenbaki hori bidertu kantitate bateaz edo, minusaz bidertzen badugu, minus bateaz bidertzen badugu, ikurra aldatzen diogu. Zer gertatzen da, funtzio batean, balio absolutu bat agertzen bada, isa barruan daukona. Funtzioetan, isak hartzen ditu printzipioz zenbakia real guztien balioak. Hau da, batzutan izango da positibo eta batzutan izango da negatibo. Horren, funtzio hau, idatziko dugu, zatikako funtzio moduan, bi zatitan nengo dugu, ez? Isa negatibo direnean, funtzioak itzen dago oso bat, balio guztiei ikurra aldatu, eta isa positibo danean, ikutu ere ez. Honen grafikoa, izango da, zuzen bidira, zuzena marrasteko bi baliokin nahiko daukagu, zati negatiboan, adibidez, isa 0 danean, 0 balio hartzen dau, eta isa minus bat danean, bat balio hartuko dau, beraz, holako izango da funtzioa, eta alde positiboan, isa 0 danean 0 dau, eta isa bat danean ere bat emoten dau. Beraz, holako izango da. Hau da, V antzeko bat geratzen da. Balio absolutua beti zenbaki positiboak urtengo direnez, marrazkiak beti ongo da marra honen gainean, hau da, ardatzaren gainean. Inoiz ez da izango I negatiboa. Isaren balio absolutu bakarrik marrasteko bain dugu, baina balio absolutu barruan agertzen badira beste gauza desberdin batzuk zer egin. Hemen dago adibide bat. I berdin balio absolutua bi izaken lau. Balio absolutu honek zer ingo dau? Bi izaken lau negatibo dan momentuetan minus bateaz bidertuta positibo bihurtu, eta positibo danean ez ikutu. Eta itxi bi izaken lau. Orduan, jakin behar dugu, barruan dagoena, nundan positibo eta nundan negatibo. Hauze, gogoratu behar duzu, hau definizio eremuetan, errokarratuen definizio eremuan, barrukoaren ikurrak aztertzen genituen, ez? Hemen, bardin. Inekuazioetan ere, noizan negatibo eta noizan positibo, adierazpen konkretu bat egiten genuen. Hemen, bardin. Horretarako ezingo dugu. Lehenengo, aztertu noiz dan 0. Markatzen dugu isa, bi isa berdin lau, isa berdin bi. Eta, zuzen errealean markatzen dugu balio hori. Orain, hartuko dugu balio bat handiagoa dana eta beste bat txikinagoa, eta hemen ordeztuta, begiratuko dugu zelako zeinua daukon horren balioa. Adibidez, 3 hartzen badugu, 2 bider 3 6 ken lau 2 positiboa da, eta hemen
plus markatuko dugu. Oda, bi baino handiago diren kasu guztietan, balioa positibo izango da. Eta 0 hartzen badugu adibidez ezkerraldean, 0 bider bi 0 ken lau minus, bi baino txikiago diren balio guztietarako, horren emaitza izango da negatiboa. Hori daukagunean, funtzioak zer ditzen dago. Isa txikinago danean, bi baino, barrukoa negatibo denez, minus bat ipintzen dio aurrian. Eta isa handiago edo bardin bi danean, positibo denez, izten dagoen moduan. Bardin hau, principios, kokatzen dugu handiago edo bardin, txikinago bardin alde ipinit hemen bardinez, Ze, kasu bietan bere balio izango da 0. Horren itxiko dugu. Eta honen grafikoa zela nengo dugu. Nengo duguna izango da, bi zuzen ditugunez, I berdin minus bi isa gehi lau, eta I berdin bi isa ken lau, bakoitzaren balio tabla egin, kokatzeko gero, bakoitza berrekuan. Normalean grafiko egiten dugunean, nik izaten dut, mugetan, eta gautan isa berdin bi, hemen, puntu du marratxo bat, kromoak pegateko albunetan agatzen da moduan, noraino pega behar dan bat eta bestea, olako asmoarekin. Hauze, zuzen horrek ez dauko inolako esan nahirik. Da bakarrik, geuk gogoratzeko horraino bakarrik aiatu behar dela eskomatik edo eskerretik. Orduan, zeintzu balio hartuko ditugu lehenengo zatiko hori. Izan behar dira, isa txikinagoak bi baino. Bi barne. Gogoratu, muga bete hartzen dugula. Bi eta txikinago bat, adibidez 0. Bi danean emoten dau 0, eta 0 banean emoten dau lau. Beraz, bi danean 0, hemen, eta 0 banean lau. Bi, hiru, lau. Hemen txe. Beraz, zuzen hori izango da hauxe. Eta, bigarren funtzioan, balio tablan, izan behar da handiago do bardin bi. Bi bete hartzen dugu mugadarako, eta handiago bat, adibidez lau. Bidanean, bider bi lauken lau 0, eta lau danean emoten dau sortziken lau. Beraz, lau danean, beti pasako dau. Eta beti gazita, tast. Beraz, grafikoa hauze da. Bale? Venga, egoneaz gai garen egiteko hurrengo ariketak.